dela kaide gure artean, Spoon Riverren itzulpena dakago izpide, solasaldi formatuan egingo dugu behintzat saioaren zati bat, eta bueno, niri galderak eta egitea eta prestatzea tokatzu direnez, testuinguru labur bat prestatu dut, pixkat estatu batuetako literaturari buruz, eta gero sartuko gera galderekin, ez? Bezatzen ditzen pixkat hori, ez? Spoon Riverren aurrekari bezala, kontutan hartu behar da, 19. mendearen erdialdetik aurrera, estatu batuar letren eta pentsamenduaren eklosio moduko bat piztu zen, ez? Uholde baten indarrarekin. Hor ditugu adibidez Edgar Allan Poe, Emerson, Thoreau, Hawthorne, Melville, Whitman, Emily Dickinson, independentzia gerraren ostean, eta zen demokratiko sendo bati jarraiki, nortasun propioaren bila ari zen herrialde bat zen, ez? Alexis de Tocqueville frantziarrak gertutik aztertu zuen demokraziaren prozesua, baita Hannah Arendtek ere iraultzei eskainitako bere liburuan, eta ezaugarri deigarri bezala, Europako geroagoko iraultzen aldean, ia odolik isuri gabe egin zirela izan zen, ez? Estatu batuetako prozesua. Tocquevillek ordea iragarri egin zuen esklabismoa abolitu egingo zela, eta gerra zibil baten arriskua mai gainean zegoen. Eta hala izan zen. Sezesio gerrak edo gerra zibilak erdibi egin zuen herrialdea, eta oraindik ere, esan daiteke, hainbat aje eta zauri txigabe daudela geroztik. 19. eta 20. mendearen artean, Mark Twain, Henry James edo Ambrose Bierce bezalako idazleak nabarmendu ziren, apur bat geroagokoa da oso gazte hiltzen Stephen Crane, gerra zibilari buruzko liburu gogoangarri bat idatzi zuena, Ausardiaren ikur gorria, orain gutxi eskaini dio idazle horri novela mardul bat Paul Austerrek. 20. mendean sartuta, errealismoa eta naturalismoa izan ziren nagusi, baita sozialismorako eta xalaketarako joera zuten kontakizunak ere, ez dezagun ahaztu Jack London bezalako norbait, eta ondotik etorri ziren John Dos Passos, Hemingway, Faulkner, Scott Fitzgeralden garai distiratsua, baina horiek baino lehen, idazle mordoska batek bere bidea egin zuen. Amerikako mendebalde hartainean, hizkuntza literarioa berrituz, eslanga edo, esango nuke hango jerga txertatuz, tokian tokiko izaeratik abiatuz, izaera unibertsalera heltzeko, idazle horien artean aipa daitezke Sinclair Lewis, Sherwood Anderson, Theodore Dreiser, Carl Sandburg, edota gaur izpide dugun Edgar Lee Masters, bera ez. Ekialdeko kostan, Henry James aipatuetan bezala, Edith Wharton edo Willa Carter aipa daitezke, Robert Frost, William Carlos Williams, eta bar. 1915 kaleratu zuen Spoon River antologia Mastersek, bere halako arrakastarekin, bestseller fenomenoa izena ere eman izan zaio, asko zor dio antologia Palatinoari eta Danteren komedia jainkotarrari, izan ere hildakoen ahotsez osatua dago, hilobi epigrafez, alegiazko herri bateko biztanleen ahotsak bildu zituen Lee Mastersek, hil ostean beren bizitzen berri ematen. Cesare Pavesek oso hurbiletik aztertu zuen garai hartako estatu batuetako literatura, baita Edgar Lee Mastersen lana ere, eta liburuaren garrantzia nabarmatzeko Pavesek zioen 1915 argitaratu zenetik 1940 arte, hau da, gerra arteko garaian, estatu batuetako idazle esanguratsu guztiek edan zutela Lee Mastersen mezutik eta unibertsotik. Eta galdetegiari hasiera emateko, estatu batuetako ipungile ezagun baten izenburua parafraseatuz, galdetu nahi nizun alain, zertaz ari gara Edgar Lee Mastersen Spoon River antologiaz ari garenean. Bueno, arratsaldeon guztioi. Nik esango nuke oso liburu berezi bati buruz ari garela, rara abiz bat izan zen. Bai estatu batuar literaturaren historian, bai Mastersen biografian ere, liburu hau egin zuelako eta gero ez zuelako lortu liburu hontan lortu zuen maila edo esangura. Eta Europan izan zuen harreran ere oso berezia izan zen. Ze bereziki Italian, baizuk esan duzu bezala Pavese eta Fernanda Pivaronen eskutik, harrera oso beroa izan zuen eta oso liburu garrantzitsua da.
gaztelaniaz ere azken aldi honetan hainbat edizio izan ditu, eta orduan liburu beti horre egon den liburu bat da nola bait, ezta? Eta laburtzaldera esan genezake Spoon River antologia katarsi bat dela. Liburu honetan Mastersek bere gatazka personal, individualak eta kolektiboak isuri zituen, eta ordura arte oso ohikoa etzen modu batean, eta baita ere Estatu Batuetako historia eta gainbera moralari beak esaten zion bezala horrek eragiten zion kezka sakonari buruzko liburua da. Gaina alderdi pertsonal eta kolektibo hori uztartu zituen, eta lortu zuen bere iragan gatazkatsu horrekiko nolabaiteko adiskidetze bat, hildakoei, herriko hildakoei hitza emanaz. Eta horixe da, esan genezake, bere originaltasun nagusia. Hildakoen ahotsek arilkatzen dutela herriaren memoriaren mataza hori, ezta? Bizitzan ahotsa ukatu zitzaienak eta jauntxo eta boteretsuak maila berean jartzen ditu. Herriaren historia narratzerakoan edo. Eta adibidez, zergatik aukeratu zenuen Lee Mastersen lana itzultzea? Hurbiltasun literarioagatik edo badakazu berarekin halako harreman bereziren bat edo... Badaukat, bai. Lehen aipamena Jon Juaristiri irakurri nion Spoon River Euskadi bere poeman eta aztertzen hasi nintzen, ez da harakatzen edo bernondi zetorren Spoon River izen berezi hori, eta orduan liburura iritsi nintzen, katedrak aterazun edizioan, Jesus López Patxekoren itzulpenean, eta ikaragarri gustatu zitzaidan. Eta hortaz aparte ere, geroran ere emazte izango zenari ezagutu berritan, liburua gomendatu nion, eta hortaz badaukat liburuarekin harreman sentimental bat, ezta? Eta itzulpenari buruz, etzen erabaki konstiente bat izan. Ia kasualidadez edo, bat itzultzen hasi nintzen, gero beste bat, eta ezin izan utzi, harrapatu egin nindun. Hortaz, arrazoi nagusiak esan genezake bi izan direla. Nire ustez edo, pixka bat horri buruz gogoeta egin da. Batetik, liburua sakontasun gehiagorekin irakurtzeko intentzio bat, eta bestetik ere, idaztearekin berarekin izan dudan harreman korapilatxu xamarra nolabait ere bideratzeko moduan edo. Lee Masters Kansasen jaio zen, 1978an, Illinoisen finkatu zen Gaztetan, Argindar konpainia batean kobratzaile bezala aritu zen lanean, gero abokatu bulego batean sartu zen, prestatzen ari nintzela, konturatu nintzen, itzulitako poeta abokatua zela, itzultzaile abokatua, eta kasu honetan aurkezlea ere abokatua edo abokatu ikasketak egindakoa, beraz, gremiokoak elkartu gara horremen. Abokatu jardun zuen aurrerantzean, baina Spoon River antologiari esker, abokatutza utzi zuen idazteari lotzeko. Hala ere, esan dezun bezala, ez zuen inoiz berdindu, liburu horren arrakasta, naiz badituen liburu esanguratxo batzuk, Ari buruzko datu biografiko bereziriko deigarririk aipatzerik bai, atentzioa ematen dizun zerbait bere biografian? Bai, beti esan izan hori da, eta egia da bere kasuan bizitza eta obra erabat uztarturik daudera, erabat lotuta daude, ezin dira banatu. Eta gainera, liburua trantzen moduko batean idatzi zuen. Chicagora behin ama bisitan joan zitzaion, beraia Chicagon bizi zenean, eta herriko kontuez eta kontu zaharrez hitz egiten ari zirela, etxera bueltatu eta Muñoa idatzi zuen liburuko lehen poema, eta gainantzeko guztiak etorri zitzaizkion uholde moduan. Pentsatu behar dugu, berak herriarekin zuen harremana etzela oso ona, korapilatxua zen eta ospa egin zuen, izan zuen bezain laster, eta familiarekin ere bazuen harreman gatazkatsu bat, aita asko maite zuen, ama ez horren beste, eta biek zuten jatorri diferentea. Aitaren familia hegoaldetik zetorren, eta amaren familia iparraldetik. Eta orduan berak beti izan zuen gehiago tradizio, sentitzen zuen biziki tradizio horien talka moduko bat. Hegoaldeko bizipoza eta iparraldeko kalbinismoa esaten zion hori. Eta horrek kontrasan izugarriak sortzen zizkion, naiz eta progresista izan hegoaldeko horrek eta hegoaldeko konservadurismoa eta are
erreakzionarismo horrek sortzen zizkion kontraesanak, ez da, esklabotza eta besteak beste. Orduan, azken finean, liburua izan zen berarentzat, beren hortasun banatu edo horri osotasun harmoniko bat emateko bide bat, eta horrela ere irakurri dezakegu liburua. Litmaster baino lehenago, pixka bat Estatu Batuetako poesiaren tradizioa jotzen badugu, behar bada Europarekin duen ezberdintasun nagusien etapa bat, Europan tradizio, ahots eta korronte asko egon direla, baina Estatu Batuetan, gehienetan aipatzen da, badagola idazle bat, erraldoi baten gisa agertzen dena, Walt Whitman. Zer jaso zuen Lee Mastersek harengandik, eta zertan urrundu zen, halakorik esaterik badago, bardoarengatik, zer jaso zuen, tradizioain markatuta dagoen tradizio horretatik, eta berean nun hartu zuen distantzia, Whitmanen eragina ezinbestekoa Estatu Batuetako literaturan. Azkenean beti dago hor. Orduan eragina izugarria izan zen. Eta estetikoki baino nik uste zeukatela harreman ideologiko bat. Azkenean zeukaten Estatu Batuar demokraziarekiko grina berbera eta iraultzatik jaiotako errepublikaren xede historikoan edo sinisten zuten. Pentsatzen zuten bazuela helburu bat munduaren historioan Amerikako demokrazia jaio berri horrek. Gertatzen dena da, Whitmanek demokrazia hori epopeia moduan errepresentatu zuela, bere liburuan epopeia bat dela, liburua epopeia bat dela esan dezakegu, eta Masters aldiz antiepika bat izango litzateke. Azken finean, amets horren, Amerikako demokrazia horren ifrentzua edo eldarnioa izan zitekena. Azkenean, porrota, frustrazioa eta herri txiki horretako arazo guztiak eta korapilo guztiak botatzen dituelako. Orduan, Whitmanen laudorio eta kantu zena, Mastersen hileta da. Errepublika Zaharra horren gainbera industrializazioaren edapen gera ezin horretan. Azken finean esango genduke Masters ere Amerikar pastoralaren defendatzailea izan zela, baina, Jeffersonen jarraitzailea zen, baina ideal hori desagertu zioala konturatu zen eta hortaz oso konstiente zen eta liburuan hori ikusten dugu, horrek sortzen zion ezinegona. Lehen aipatu dugu, liburuen erreferente nagusien artean antologia palatina eta Danteren Jaikozko komedia daudela. Sumatu duzu horiez gain bestelako eraginik liburuan, beste iturriren batetik erantzuen Lee Mastersek, zer eman izan zuen adibidez garaiko idazlekin eta Chicagoko berpizkundea bezala ezagutzen den literatur korrontearen kideekin. Ulertu aldaiteke Spoon River antologia harreman horiek izandako eraginik gabe, oso ezberdina izango zen liburua? Bai, nik uste baietz. Beak kultura oparoa zuen, asko irakurritako gizona zen, eta autore kutxunen aipuak liburuan ere daude. Shelley bereziki, Byron, Goethe, eta gehien bat poeta romantikoak asko gustatzen zizkion. Eta filosofia ere asko irakurri zuen eta Spinozaren eraginak ere igertzen dira, ezta. Eta orduan, bere Chicagoko berpizkunde horrekin harremanean edo, bere lehen poemak oso konbentzionala zian. Azkenean romantikoen moldea hartzen zuen eta antzeko gauzak egiten zituen. Baina momentu baten bere editora izango zenak esan zion hau gainditu beharra daukazu. Beste zerbait egin behar duzu eta orain momentu honetan indarrean dauden korronte hauekiko nolabaiteko lotura bat izan dezakezu, ezta? Eta orduan Chicagoan Theodore Dreiser, Rachel Lindsay eta beste batzuk ezagutu zituen, Sherwood Anderson bera ere, harreman estua izan zuten, eta kuriosoa da, liburuan Theodore Dreiserri poema bat eskaintzen dio, Theodore poeta, eta orduan ikusten dut, eragin hori gabe Spoon River pentsa ezina dela. Ezinbestekoa da. Gero, aipatu dugu lehen, Pavesek nabarmendu zuen gerrarteko eragin hori, akaso, pixka diluitu edo lurrundu egin zen,
Gure letretara etorrita adibidez, Euskal Letren panoraman, ikusten duzu Lee Mastersen eraginik gaur egungo poetetan, edo mintzate bizka bat adin jakin bat duten poetetan ikusi daiteke, osuma daiteke Lee Mastersen itzala. Lehenengo puntuari pixka eta referentzia egin da, 20. hamarkadan beraien influentzia izugarri izan zen, eta gero egia da pixka bat hor geratu zela nolabait ere ahaztutzen edo joan ziren. Modernismoaren eragina, T.S. Eliot eta Ezra Pound bezalako autoren eragina izugarri izan zen, The Wasteland 1922an argitaratu zen, eta modernismo horren eragina izugarri izan zen, estatu badutan Wallace Stevens bat. Gertatzen dena urte haietan, adibidez, zuk ere aipatu duzu William Carlos Williams, eta berak bazeukan modernistak, modernism, esaten dieten hori, kosmopolitak zian, eta Masters eta realista guztia bilatzen zuten Amerikar espezifikotasun hori. Eta hizkuntza, herri hizkuntzaren eta ahozkotasuna nola lantzen zuten. Eta William Carlos Williamsek hori ere bilatzen zuen modernismotik, baina hori bilatzen zuen, eta horre eraginak ikusi ditzazkegu. Eta gero prosan izugarrizko eragina izan zuen, Faulkner batean, eta gazteleraz ere garaiko mikrokosmos horiek lantzen zituztenak, bai García Márquez, Onetti, Rulfongan eragina izan zen. Euskal Letretan, ez dakit, nik esango nuke ez, kasu batzuak badaude, 85ean Joseba Sarriona India nien naiz hemengo liburuan testutxo bat eskaintzen dio, Mastersi, Spoon River antologiari, eta azken urtetan Juan Jola Sagarrek idatzi zituen bizipuskak eta puskak biziz liburu horietan. Horrera ginen nabarmena da. Hortaz gain, ez dakit, nik ez nuke jakingo esaten, baina nik uste dut eragina ez dela oso nabarmena izan. Ikusi dezakegu, Spoon River antologia ez dela poesiako liburu laburragoetara dituta gaude, kasu honetan liburu mardul bada, ahots asko daude, liburu korala da. Nolakoa izan da itzulpen prozesua? Nolakoa izan da ahots, tonu, bizipen ezberdin horiek guztiak, hizkera ezberdinak bateratzea, eta zeintzuk izan dira gakoak itzulpena, esango nuke, orekatzeko eta doitzeko? Prozesua luzea izan da, urte askotan egon naiz liburuarekin, eta presa gabe egin dudan gauza bat izan da, nahiko obsesionaturik hori bai, baino lasai. Poema batzuk oso azkar ateatzen zian, eta iruditzen zitzaidan nahiko bizkor funtzionatzen zutela, baina beste batzuekin denbora asko egon nintzen. Baina ez igual poema osoarekin baizik eta esan molde batzuekin, ezta? Ez zutelako asko kostatzen zitzaidalako pixka bat belarrira, ez belarrira bakarri, bai, belarria eta zentzua mantenduz hori ondo uztartzea. Liburuan hizkuntza maila diferenteak daude. Ahozkotasun hori dago, herriko hizkuntza hori dago, baina nekazal mundu jakin bateko ahozkotasuna dago, baina beste batetik ere hizkera juridiko asko dago. Estatu batutako sistema juridikoari erreferentzia asko daude, eta horren ordaina ez da izan askotan erresa. Nolabait ere gure kontestu kulturalean, edo behintzat gure sistema juridikoan horren ordaina bilatzea, esfuertzo bat exigitzen du, eta ulergarria izan dadin, ez dezazun jarri behar gero notatxo bat hori ulertu ahal izateko. Orduan, baina, lizentziak hartu ditut ahalik eta gutxienak, ezta? Obsesioa beti izan da musika eta erritmoa mantentzea, ze berso librea da, ez dauka neurririk, baino poemek badute ritmo jakin bat eta badute musikaltasun bat, eta musikaltasun hori mantentzea obsesioa izan da. Eta nik uste dut hori izan dela gakoa, ezta? Musika hori mantentzea, baino zentzua edo esanahia galdu gabe mantenduz. Andu Lertxundiren Oto Pete Eleaberriak azpi izenburu bat zuen, hilean bizian bezala. Behin maila gehiagotan etorri zait burura Spoon River antologia irakurtzerakoan. Zeari dira zure ustez reklamatzen hildakoiek? Entzunak izatea, biziri jarraitzea, errukia, zerk batzen ditu haien ahotsa?
nik esango nuke Spoon River naiz eta epitafioez osatutako liburu baten eta hildakoen ahotsak azaleratzen dituen ez dela heriotzari buruzko liburu bat, bizitzari buruzko liburu bat, bizitzari egiten zaio gora zarre, naiz eta hildakoen bidez, ez da. Naiz eta bizitza miseriaz eta oinazez beteri dagoela ondo jakin arren eta saminez konstiente izan arren. Hildakoen asmoak, nik esango nuke diela iztun horien ahotsak bezain orotarikoak, denetatik dago. Bizitzan ahotsa ukatu zaien pertsona hori daude, eta pertsona horiek herriak entzutea nahi dute, ezta beraiek bizitzan esan ezin izan zutena entzutea, bizitzan arrakasta eta botera izan zutenak nahi dutena da beraiek ezaztea eta herriaren memorian mantentzea, konturatzen direlako beraiek ere ahaztu egingo ditugula, ezta? Eta gehien bat esango nuke aurkitzen ditugula nolabaiteko aholkuak baino ohartarazpenak, ezta? Zuek bizidunok ez dakizue bizitzaren korronten norakoa, ezta dizue. Kontu zibili zaitezte, azkenian hau. Eta eta azken finean beraien bizitzan ezkutuan mantendu zituzten sekretu eta benetako beraien benetako izaera azaleratzea edo izango litzateke. Baino, esan beharra dago eta garrantzitsua da azken finean ahots guzti horiek denak masters bera direla. Bere heteronimoak edo izango lirateke, ezta bere gatazka personal horien nolabaiteko atal batzuk edo zati batzuk pertsona bakoitzak errepresentatzen ditu, eta orduan liburu horren osotasuna izango litzateke bere gatazka horiek gainditzeko prozesuaren errepresentazio bat edo. Hotxoiek gainera, oroar ez dira errebelatzen. Ez dago retorika hondirik, ez keinu arranditsurik, harimanekatuen ahots gisa heltzen zaizkigu, bere baitan bilduak, munduaren pean erortzen direnak edo alde batera egiten direnak, baina bai dutela beti ironia puntu bat edo behintzat hori ere azpimarratzekoa da, ez? Xamurtasunarekin batera ere, oso ondo lortzen du Mastersek, ez ironia dosiak ere hor jartzea, xamurtasuna eta ironiaren artean dabil, ez denbora guztian. Bai, jasangarria ere izan da, dena ez da izan nolabaiteko hileta bat, ez da. Eta iztunek, pertsona horien liburuko pertsonei iztunak esaten zaie askotan, ezta? Eta ezinbesteko onartzen dute, etxipenez edo onartzen dute, bai ez beti, baina bai gehienetan, beren bizitza eta baita heriotza ere. Eta ironia garrantzitsua da, baina nik esango nuke gehien bat xamurtasuna dela nagusi. Gehien bat boteretsu eta jauntxoekiko juzko moral zorrotzak beraientzat gordetzen ditu, baina herri xearekiko xamurtasun izugarria, tabuak lantzen ditu, eta garai hartan pentsa ezina zena, dibortzioaz hitz egitea, adulterioaz hitz egitea, homosexualidadeaz hitz egitea, abortoak daude, eta horri buruz hitz egiten da, baina ez ditu juzgatzen, besarkatu egiten ditu, ezta? Boteretsuekin bai, boteretsuekin erabateko zorroztasuna da berea. Baina nik uste dut xamurtasun hori dela benetan garrantzitsuena. Eta itzulitako poemen artean, solasaldiari amaiera emateko, balda bereziki unkigarria egin zaizun poemarik, zuri berezia zuzendua zegoen ahotsen bat edo besteak baino gehiago unkitu zaituenik? Bai, asko dira, baina, esango nuke adibidez George Gray eta Walter Johnsonen epitafioak dira, benetan niretzat oso unkigarria, eta, orain irakurriko ditut zuen guztiontzat.
Bueno, azteko irakurriko dut liburuko lehen poema, Muñoa izena. Non dira Elmer, Herman, Bert, Tom eta Charlie, non dira bihotzeroria, besoindartsua, palazoa, edalea, liskarzalea, denak lo daude, denak Muñoan. Bat sukarrak jota zendu zen, bat meategian erreta, bat liskar erdian jota hiltzuten, bat kartzelan geratu zitzaigun betiko, bat zubi batetik erorita, emazte eta seme alabentzako lanean. Denak lo daude, denak Muñoan lo eta lo, Muñoan lo. Non dira Ella, Kate, Mac, Lizzie eta Edith. Non dira bihozbera, xaloa, bullosoa, handiustea, doatxua. Denak lo daude, denak Muñoan. Bat lotxagarrizko erditzean hiltzen, bat ez nahitako amodioagatik, bat putetxean, astakirten baten eskuetan, bat arrotasuna galduta bihotzarimen eginagatik, bat Parisen eta Londonen bizion ondoren sorterrira ekarri zuten, Ella eta Kate eta Magen ondotxora. Denak lo daude, denak Muñoan lo eta lo, Muñoan lo. Non dira Osaba Isaac eta Izeba Emily, eta Tony Kincaid Xaharra eta Sebini Houghton eta Walker alkatea iraultza garaiko gizon agurgarriekin hitz egin zuena. Denak lo daude, denak Muñoan. Gudan hildako semeak ekarri zizkieten eta bizitzak zapuztutako alabak, haien neskamutilak aita zurtz, negarrez. Denak lo daude, denak Muñoan lo eta lo, Muñoan lo. Nonda Jon sarrabitari xaharra, bizitza jokoan jarri zuena 80 urtez, paparra biztan bisutxari erronka joka, zurrutean, sesioan, inoiz pentsatzeke emazte edo familian, ez da urre maitasun edo zeruan. Ona hemen, hitz eta pitz aspaldiko parrandez, Clarice Groveko garaibateko zaldi lasterketez, Abe Lincolnek aspaldi Springfielden esan zuenaz.
Robert Fulton Tanner. Aileza gizonak ozka atzeman eta deusestatzen duen esku erraldoia. Arratoi hark heldu ninduen bezala egun hartan burdindegian, trampa patentatu berria erakusten ari nintzela. Baina ezin gizonak inoiz mendekurik hartu bizitza den munstro ankerrarekin. Gelan sartzen zara, horixe da jaiotzea, eta bizi beharra duzu, etxigabeekin, horra, bistan da gutizia duzuna muzkia, emaztetzat nahi duzun emakume diruduna, ospea, goi maila edo boterea. Baina asko dago egiteke, gauza asko mende hartzeke, hoi amuzkia estaltzen duten burdina eriak, sartu zara azkenik, baina pausoak entzun dituzu, bizitza, munstroa, gelan sartu da, zaintzegoen eta malguki hotxa entzun du, zu nola gazta goxoari ozka ikustera, eta suzko begiak zugan hiltzatzera, imintzio eta algara, iseka eta madarikazio, trampa alderik alde korritzen duzula, zure zori gaitzaz mendekatzen den arte. Fiodor poeta. Mutikotan, Fiodor, ordu luzez izan zinen, espun urrarrearen ertzean eserita. Begiak hiltzaturik karramarroaren gordelekuan, noiz agertuko zelatan, bultza eta bultza, harto bizarlako antenak lenik eta gorputza gero, xaboi koloreko. Arribitsi beltzezko begiez ederreztatua, eta trantzean sartzen zinen, pentsakor, zeure artean galdezka zertzekien, zertzuen desio, zertarako bizi zen. Ostera, zeure begirada gizon emakumeengan pausatu zen. Norbere patuaren zuloan ezkutatzen zirenak hiri erraldoietan, haien harimek noiz egingo azalera, ikusgai zedin hartara nola bizi ziren eta zertarako, eta zergatik tematzen ziren arrastaka, ur eskaseko bide ondartsuan, uda hilbeeran.
Minerva Jones. Minerva naiz, herriko poeta, kaleko alprogen iraingarri txistu eta iseken jomuga, potola, betoker eta hankamotz izateagatik. Areokerragoa izan zen, baina hueldi piztiak atzeman ninduenean jazarpen latz baten ondoren. Neure zorira abandonatu ninduen Meyers doktorearen eskuetan. Eta heriotzan murgildu nintzen, oinetatik gora ozminduz, izotz korrontean gero eta sakonago barneratzen denaren legez. Joango alda inor herriko egunkarira eta nik ondu bertsoak liburu batean bilduko, hain nintzen maitasunegarri, hain nintzen bizigose. Jones arrabitaria. Baduzu bihotzean alako dardarizo bat, lurrak eraginda, eta horixe zarazu. Jendeago hartzen balima da, arrabita jo dezakezula, arrabita jo beharko bizitza guztian. Zer ikusten duzu, irusta soroa, ala ibaira igarotzeko larrea, haizea dabil harta soroan. Ganadua feriarako gertu dagoelakoan eskuak igurtzi, edo entzuten alduzu gonen firfira, Little Groven dantzatzen diren neskenak nola. Kuni Potterren irudiko, hauts zirimola eta osto zurrunbiloa lehorte ondatzailearen seinale dira. Niri ordea samilegorria dakarkidate gogora turra lur dantzatzear. Nola landuko nituen nik neure berrogeiak reak, zer esanik ez gehitu. Bele eta txantxangorriak eta haize errotaren karranka entzute hutsarekin, korneta, fagot eta flauta saskinaski batek asaldatzen maninduen. Lurra lantzen hasten nintzen ero, bidertzean inor gelditu eta eramaten ninduen dantzaldi batera edo ala egun pasa. Amaitu nuen berrogeiak rerekin. Amaitu arrabita hautsi batekin. Irribarre aurratua eta milaka oroitzapen eta damu izpirik ez. George Gray. Aztertu dut sarri niretzat garabatu zen marmola. Oialak bildutako txalupa, kaiana inguratua. Ez du benetan nire helmuga irudikatzen, nire bizitza baizik. Eskaini baitzitzaidan maitasuna, baina desengainoak atzera bota. Zorigaitzak atea jo eta ni ikaraz. Ambizioaren deia jaso, baina ni arriskuen beldur. Bizitzaren zentzumina nuen, ahatik. Eta orain badakit jaso behar ditugula oialak eta alabeharraren aizei heldu, txalupan ora nahi daramatela ere. Norbere bizitzari zentzu emateak ekar lezake eromena, baina zentzuri gabeko bizitza ezinegona eta desio lausoaren tormentua da. Itxasoratu irrikan den txalupa eta bere beldur. Petit poeta. Zorro idorrean haziak tikitaka, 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 somorroak liskarrean nola. Jambo entzun gaitzak, brisara garbiak zuzpertzen ditu, baina pinuak sinfonia bihurtzen. Zortziko unaikanta rondel rondoak, baladak ibaika betiko leloari eutsiz, galdu dira iazko elur eta arrosak. Eta zer da maitasuna zimeltzen den arrosa ezpada. Herrian bizitzaren osotasuna dut ikusmiran, tragedia, komedia, adorea eta egia, kemena, irmotasuna, eroitasuna, frakasoa, oro eungai eta zelako diseinuaz. Basoalde, zelai, erreka eta ibaiak, bizitza guztian niretzat ikusezin. Zortziko unaikanta, rondel rondoak, zorro idorrean naziak, tikitaka, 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 tikitaka. Jambo hain xumeak, Homero eta Whitman pinudian marruka diren artean.
Voltaire Johnson. Zergatik kolpatzen ninduzun zure bazter zakarrekin haien berri ematea nahi ez bazenuen. Haiek agerian ustea nahi ez eta zergatik itotzen zure babukeriekin. Krudelkeriaren hiltzeekin zergatik hiltzatu nahi ez bazenuen haiek erauzi eta zure aurpegira botatzea. Zergatik hiltzen ninduzun gose zuri menez egiteagatik, nahi ez bazenuen zure tiraniari azpiak jatea. Izan nintekeen arima sosegatu bat William Wordsworth bezain, zugatik ez balitz. Spoon River koldarralakoa, bultzatu ninduzun egiaren ezpatak urratutako zirkulu magikoaren erdian eustera. Madarikatzeko gero zeure bakiak haieneka, eta madarikatzeko neurek hemena, zutik eta barrezka irauntzuena, tximista ironikoen artean. Jonathan Houghton. Orbelearen karranka eta birigarroaren kantu zalantzatia. Urrun, behi eskila baten dilinda eta nekazari baten ahotsa xipleiren muinoan. Bare dago baratzea zaraindiko basoa, udabeteko nagitasunean bare, eta badoa gurdi errepidean trikitraka, hartoz gainezka, aterburira bidean. Agure bat zuaizpean dago lokuluskan, gurutzatzen du atxo batek errepidea, baratzetik dator saskibete masusta. Mutiko bat belazean datza, agurearen hanketatik hurbil, odeien bideari beso. Eta biltzen du biltzen zerbaiten grinak, zer den ez daki baina. Gizontzea, bizitza, mundu ez ezaguna. 30 urteren bueltan, itzuli da mutikoa bizitzak jota. Eta aurkitu du baratzea galdurik, eta basorik ez dagoela, eta etxea besteren eskuetan, eta errepidea ibilgailuen hautsez beteta, eta berak muinoa nahi. Ann Rutledge. Nigandik, ez duin eta ez ezaguna, jalgi ziren musika ilezkorraren dardarak. Inoren ganako maleziari gabe guztientzako karitatez. Nigandik, milioien barkamena milioien ganako eta nazio baten bisaia onbera justiziaz eta egiaz distiratsu. Ann Rutledge naiz, belarronen azpian lodatzana. Bizi artean Abraham Lincolnen kutxuna, haren emazte, ez batasunean, banantzean baizik. Lora zaitez betiko, oi errepublika, nire baitako hautsetik.
Aaron Hatfield. Granitoa baino nahiago dut Spoon River gordeta duzunen oroitzapenezko irudia. Pioneroen aurrean zutik gizon eta emakumeak, Konkordiaren elizan jaunartze egunean. Ahots hautsiz mintzatu nintzaien Galileako nekazari gazteaz, hirira joan eta erailtzutena bankari eta abokatuek. Aterburiko galsorotan zebilen ekaineko haizearekin bat nire ahotsa. Elizalboko kanpon santuko hilarri zuriek udako eguzkitan diziraz egiten. Eta han, nire oroitzapenak zama astunegia izan arren, han zineten zuek, oi pioneroak, burua atxekabeak makurturik, gudan hildako semeengatik eta bizitzaren goizaldean, ala eguardi jasangaitzean desagertu ziren alaba eta umeengatik. Baina isiltasun tragikoko oren hartan, ogia eta ardoa elkarri eskaintzerakoan etorri zen gugana adiskidetzea, gugana, laborari eta egur ginen gana, gu nekazarien gana, Galileak. Eta amaitzeko Webster Ford. Oroitzen, oi Delfosko Apolo, iluna barrura ibai ertzean, Mickey McRook oiu egin zuenean, begira mamua, eta nik Delfosko Apolo da. Eta nola utzi gintuen barregarri bankariaren semeak esanaz, ur hartzeko banderen ondoko argia da, Kaiku Inozok. Eta arrezkero, urte goaikarriak igaro ala horroz egiten iluntasunean barrena sakon, ubide dorrera erorita Miki gaixoa hil eta askoz geroago, berarekin galdu zen bisioan eurekin eraman nuen, erori eta lurrean argia itzaltzen zaion zuziria nola, eta ezkutatu egin nuen, Plutori nire salbamen esketematzen zen bankariaren semearen beldur. Mendekatua izan zinen bihotzki kildu baten lotxagatik. Bakarrik utzi ninduzun, berriro ikusi zintudan arte zuaitz bihurtzen ari nintzela uste nuen tenorean. Enbor eta adarra gero eta sendoago, harri bihurtzeraino, erramu ostoetan loratuz. Erramu osto mardul zenbatezinetan, arrotuta, astinduta, uzkur, aurre eginaz hilzoriko enbor eta adarren zainetan gora, arrastakazioan sorgortasunari. Alferrik zabiltzate gazteok, ezin saiestuko duzue Apoloren deia, jaurti zaitezte sutara, hilko bazarete udaberrian, hil zaitezte udaberri kanta Espainetan, ezin baitu inork Apoloren bisaia begiratu eta biziraun, eta aukeratu beharra dago sutan hil oinaze urte luzeen ondoren aitzearen artean. Lurrean tinko erroturik, eskulazgarria sentitu zenborrean bainoago sorgortasun ikaragarrian, erori arte loratzeari uzten ez dioten erramu ostoetara errestan. Oi osto nireak, lore koroatarako idorregi, memoria kutsatarako soilik doi. Preziatuak akaso gai gixara bihotzeroikoentzat, beldurri gabe bizi eta kantatzen dutenentzat. Delfosko Apolo. Arratsaldeon, Gabon. Maiatzeko errezitaldiari buruz ohar bat, poetika jardunaldien udaberriko tarte hau, ixteko eguna, aldatu egin behar izan dugu, eta Olga Novo poeta Galiziarraren emanaldia maiatzaren 19an izango da. Beraz, maiatzaren 15an egin ordez, gogoratu esandakoa, maiatzaren 19an ostiralean egingo dugu azkena, areto nagusi honetan, harik eta kulturunea eraberritzeko obrak amaitzen diren arte tira. Besterik ez, euskarazko poesiaren itxaso eder zail honetan datorren balea zuri argitaletxeari miresmen eta goraintzi, mila esker Aritz Gorrotxategiri, bere azalpen bikainengatik, ikasi egiten dugu beti, eskerrik asko Markel Perez Etxarriri, Iruran jaiotako perkusionista zea, berau musikenen ari da goi mailako ikasketak egiten eta
gu, edo ni behintzat nire epitafioan pentsatzen ari naizen une honetan, beha 19 urterekin dagoeneko ari da nazioarteko auditorio garrantzitsuenetan eta Europako orkestra gazteetan. Plazerra izan da, Markel. Opari bat izan da gaur, eta hemen zuen zuteko eta ikusteko aukera izatea. Benetan zorionak eta eutxi hor. Eta mila esker zuri, Alain, egindako ekarpenagatik, Spoon River bira nik uste dute hasi, baino ez dala egin, eta gozamena da, asko sufrituko zen duen urte, hauetan guztietan egiten, baino hain disfrutatzen ari zea ikaragarri eta nabari da. Orduan, Spoon River biran pentsatzen hasi, aritz, eta taula gainean eta jendaurrean berriro goteko erakutsitako aleginagatik mila esker, guztiagatik, badakizu, ongi. Eskerrik asko, jarraitu gaitu zuen guztioi eta mila esker gerturatu zareten hori, ongi bili eta hobe bizi. Agur. Listo.